Izena, Iñaki. Abixenak, Bengoetxea, Zabaleta, Kortabitarte, Atxabal. Jaixo, el 8 del 8 del 21, Barrio Leagi. Hemen izan dauz, Barrio Leagi, bestie, Barrio Likola, Iturreta bestie, hori Urkiaga esan duzune, Barrio Zelaia, da gero Baurdo. Gu genien 6, hiru arreba, da hiru anaja. 6, aikitama. Aztena, ama hiltzen laro eta mazazpi urteaz, aike laro eta bateaz. Gero, arrea bat, hiltzen da laro eta mazortziaz. Laro eta amabiaz, hori laro eta marreaz, da gehatzen gara anajabi. Beste anaixie, anaia zaharrana, Masimo, laro eta bateaz hiltzen. Beste anaixi bizinitaunak, Republiki urte hona eguneko 14 de abril, bazarrazen beharra, kanaduek, oluek eta kanaduek, da haike esan Monteru usabak, haike ipeni bana, beren ingurutako Monteru. Da, orduan baduzu. Usa zana Algorta, berak apiedu Algorta egun ganera, Pascual Algorta. Da, Andrie Amaroa, famosu elegitu estatu dukona, bereako gauza hona asko iban. Hospitala handiz dagoena. Gero hospital nondu, ere iban, hospizio hori ospezizue, honek gaixo txarrak eguzena, orduan usitzena, tifuse alaku, eta ospezizue, gero herri urek ikarri, lehen zegoen, urek ikarri altik ipini ban, antzen nautikan, lekitoko eta horrek, Artia eta Kortezu bitu horrek navegantik izen dire asko. Itxiban fondo bat, urte asko nun nautikiari debalde urte arte eskolan da bendixan. Da gero etxin lagundu, azerrezen, etorretea gure eskolatik solun biharrien da. Eta metu izan gure eskoli. Banderi, orduan bandean azten dela. Da, nebuxetan zarreta iku, maizteri edo, maizteri orduan, nebuxetan gaizenien, egoizin banderi altzau, maztie, baina, arintametun da gero, juntzin kendu. Aprilen amalauen, 14 de abril, Proclamación de la República, etorre zen, kotxo bat legitzotik Baldea Republika nuaz. Ze, Republik irabazioan, izan egon zerien, 13 boto republikanuek, 9 boto monarkikuek, eta beste guztik abertzalek. Hemen atorro kotxo bat legitzotik Baldea Republika nuaz. Da, ayuntamentun, aixepiteko. Da, maestri Iñaki, a ver, cambia la bandera, quita esa exponesta. Nego ipiniban Republikako banderi, mendixan, ayuntamentuko mastan. Urte betera ez da ez ematea maestri junzan da, maizu bat horrezagun. Cayetano de Linaza, San Gallartaku. Gizon handi bat, 110 bakilo bai. Aldin dago xe bigoti, hemen, hona egutzen bigotiari. Bueno, haixe maizu. Ezezien, ahertu zen, aleman bat. Arpei guapu eta robizu egizun ezkederra. Bertale bat urte edo lako xe. Aleman hori nunu ospedego eta abalin etxin.
elixin onduen, abadetxie, egotzen da, bazarrai guztietan, herri txikizetan, abadie gutxi bat krisiari. Nian etxien ezarri honetzen, ze abadik pelotak egitea bazan. Frontoian, elixin kontrana, frontoi dago. Pelota, abadik berabe politika pelotan. Abadik sartu atetik, basilotxu bat, abadik kuartu, oan dezeue, eta gero segin zen, krisiarini kuartu, oie txikitzu euzan. Beste alderditik, nago komodor mogo txikitzu bat, jarrileku bateaz, gero zukaldie, da komune, anezeun besteik. Da, alemana, usonezko aututa, usonezko derra, sartuko eta abadin etxin. Da, nepetzen da, ono krisiadik nulo, midoa. Baina hori baino, hori izto ezer. Egin duen, euen arrazaldetan, jai. Jute zerien, maixue, hori aleman hori, jute zine mendizitara. Da, maixue duen ospedaute, bazarrizak gehatzen zirien, eta bazarrizak jan da, gauzak utzudeko bertatzen, baixo gordu nire bazi bezaren askorik egiten da. Barrio lehiagei, antzi bertan, goiko tontorrien, mendizan goiko tontorrien, amaitzen da lekun altatza, antxe albundun bazarrizak. Hango mutile, bazarriko mutile, nire laune, nire baina urte bete zaharrau. Da, esaten zen, mendiztea juten dila, mendizei planu gita atea. Baixuek, guri eskola esaten euskun, bera politikan sekulu ez tala sartu. Guri zetan ezan biharre banareke, Politikan. Bala urtea eza, guri politiki poietie. Da, sarri esaten euskun, bera politikan ez tala sekulu ez sartu. Etxako laguztetan, bera politiki eta besti. Ostera, mendizitara, planu gita atea, da, zertako dute, handik sortzeunera da bostera, maizu galdeban, maizu ipez. Alemana galdeban, eta abadeie Txilea. Abadeie Txilea. Da, sortzeun barru gerrik urten. Txo zera pasatzen hemen. Da, gero deskubriu nuen, hemen gero, etorrezan, periodiko lista bat, zeintzuk hilzirien ana kartzelan. Da, nun irakortze goten gero maizu nixena, politikan sekulu sartu etzana, eta hori inaza. Maizu nixena, bertan, hine esan naban, amen. Hemen dau deskubriu pastela. Eta zerien, mendizei planu getaratera, ze premeite uteuen Gernika bombardietik. Da, lasartetik abioi egurten biherreben Gernikara juteko. Mendizen planuek, etara, ze gurbi edo badao, gurbi eta daunin da, mendizen altura jakinen bierditu pilotu. Bombardieetako etorrezin abioiek, ni solu neguen, da burun hanti pasatzen. Da, Otazoko mendizea dautuena, autobusto pasatik ganetik, da zizitik, apasautako Gernika bertan daulez. Da, nik ikusten horrena, bueltaka, bomba botaten. Ibe, baikizene, zerretorren, alemanak alde banien, da maizu galde banien, abadi balde ban, galde ben batera.